Eguardion eta ongi etorri danoi, Endesa Liga da, Endesa Ligako 15. jardunaldia, urteko 2012ko azkena. Kai Zaragoza eta Uxue Bilbao Basket elkarren kontra gaur bukatuko da. 2012. urte gogoangarri hau Bilbao Basketeko entzat. Eta kopa dago jokoan, izan ere, 4. postuan da momentu honetan Uxue Bilbao Basket, 6. berriz Kai, baina Kaik sartu egin nahi du kopan eta Bilbao Basketek zerrendaburu izan nahi du. Beti irabazi dio Uxuek orain arte, Kairi elkarren kontra jokatu dutenean. Josan Aldalur, eguardion. Eguardion, hasiera gure. Baina honek ez du gauza askorik esan nahi honelako partiduetan. Ez, partida batera gainera, ikusita urten Kai Zaragoza asko zehobeto dabilera. Egia da, Uxue Bilbao Basket ere bai, baino horrelako partidatan estadistikak albo batea utzi behar dira, ez? Fotis Katxikariz, Errusiako entrenatzaile izango da udan, aurreratu genizuen albistea lehenago ere. 3. partidua dute Bilbao Basketekoek eta noski ospatu, garaipen batekin ospatu nahi dute. Babesleari tarte bat egingo diogu eta bere alagara zuekin partidua oso osorik eta zuzenean eskaintzeko. Kai Zaragoza, Uxue Bilbao Basketen kontra aurtengo azken jardunaldian, Kaja Laboralek Fuenlarrabada hartuko du etxean eta atzo Lagunarok galdu egin zuen Lagunarok Luzen Monbusen kontra. Gaizki jokatuta 3. laurdena, gero atsedenaldian eskainiko dizuegu partiduaren laburpenoa minuturik garrantzitsuenak. Zaragozan pozik daude, gauzak ondo doazelako, baina pozago Bilbao Basketen, esate baterako azken 2 partiduak irabazi egin dituzte, eta horre Kaja Laboral eta Kajasolen kontra galdutako beherakadaura badirudi berriro ere badatozela gorantza, ez da beltzak. Bai, partida batzuk estu xamar bukatu dituzte, baina hala ere nik esango nuke ia guztiak, ez, azkenekoak ezik garaipenarekin bukatuta. Egia da, zalantzan izan ezkeo partida asko horrelakoa gertatzen direla eta horixe bera gertatu zen Kajasolen aurka, ez, baina hala ere nik uste oroar denboraldia bikaina daramala talde bizkaitarrak. Príncipe Felipe Pabelloia jendez ondo, oporrak dira noski eta jendeak saskibaloia ikusi egin nahi du, ez da gelditzen Gabonetan eta saskibaloia. Baditugu dagoeneko 2 taldetako bostekoak. Uxue Bilbao Basketi dagokionez, Zisis, Basilei Adiz, Munbru, Erbel eta Hamilton izango dira hasierako bostekoan, horra, eta Kai Zaragozari dagokionez, Van Rossum izango da joku antolatzailea, eta gero Roll, Stefansson, Jones eta Norel. Bigizon haundi ipiniko ditu hasieratik Abosek. Eta atzo, Lagunaroren partiduan esan genizuen bezala, ACBek Unicefekin batera umeen desnutrizioaren kontra lagundu egin nahi du eta horregatik argazki hau jakina. Umeek gozea pasa ez dezaten, dirua eman eta horren kontra lan egiteko diru laguntza noski. Bostekoari edo bostekoei dagokionez, Josan? Bueno, Uxue Bilbao Basketek ez du, ez? Gauza berezirik, azkeneko partidatan bosteko hau erabiltzen du, ez? Batzutan erabiltzen zuen antolatzaile moduan Raul López, baino lesionatu zenetikan, Zizisek. Aseran Zizis, bai. Neko zuzen eta ondo eramaten ditu partidak, eta badirudi, ez? Erabakia hori dela momentuz, bestela harridurari gabe, eta beste aldean nik esan nuke berdina, ez? Agian ez egote Aguilar, bostekoan, edo horrelakoen bat, baina bestela... Baja da. Horregatik, bestela, nik usteet oizko bostekoak. Eta Jones, denboraldia hasi zenean, orduan Superkopan, nobedadea zen Jones, Real Madrilen kontrako partidua eskaini genizuen, eta esaten genuen hilabeterako etorri zela. Gero, Abosi konfidantza eman dio, eta bere lana eskertu nahi izan du, eta Jones, Republika Dominikanatik etorritako gizona, denboraldi osorako geldituko dakain. Bi gizon handiak, Norel eta Jones, Hamilton ere ikusi dugu hor, sudurrean ez dakit, mokoak zituen edo bestela, minen bat hartuta dagoen. Baina, partidu beroak izaten dira normalean, Kai eta Bilbao Basketen artekoak, eta puntu gutxikoak, 70 bera.
Bai, gogorrak defensa arloan, Jose Luis Abosek badaki gaineaz, ez eskarmentu handiko entrenatzailea da, nahiko aberatsa taktikoki eta etxean jokatzen dituen partidak normalean ez dira izaten erasoari begira oso luzeak markagailuan eta pentsatzen dut bide hortatik joango dela, baina kontuan izan behar dugu aurrean daukala Usue Bilbao Basket bat oso eroso eta oso horrez jokatzen duena erasoan, orduan ez dakigu ez, taktikoki ze prestakuntza eta ze plangintza jarriko duen kantxan gaineak gaurko partidan entrenatzaile aragoiarrak. Datu bat, igaz, 59 eta 62 irabazi zuen Bilbao Basketek, orduan Geskrap Bilbao Basketek, Jacksonek 21 puntu egin zituen, eta Banitxek 16 hasi egingo da partidua, aurtengo 2012ko azkena 300. norgehiagoka Bilbao Basketeko entzat. Aurreneko baloia gora, lehenengo baloia zuria, Basilei Adiz, kanpora atera beharrez, Ziziz. Sartzen alegindu da, barneraketean ez zuela lekurik ikusi du, eta Zizizi eman dio, baloia berriro ere. Basilei Adiz, Hamiltonentzat, bestaldera zetorren Hamilton, eta beso luzeak dituen arren, ez du asmatu baloia jasotzerako orduan. Bai, indikan kokatu ez egon, hor beko zutonean eta pazientzi pixka behar zuen, zer egalekoak ondo pasatzeko baloi hori. Agian horregatik ez, galdu du hain errez baloia. Eta Bilbao Basketeko zaleak ere entzuten ditugu, euren taldea animatu nahian noski. Roll, jaurtik eta bikoa da, eta baita sartu ere. Lehenengo 2 puntuak, Michael Rolek, Kai Zaragozaren alde, Uklan, UCLA'n, Unibertsitatean ibilitako mutila. Mumbrú, azpiko atzekaldeko pasea, eta Hamiltonek ederki txikitu du. Zema bider ikusi dugu nau jokaldia, ez da? Bai, baina ez da erreza, ez horrelako pasea banatzea, dotoria izan da, polita, eta nik uste txaloak ere jaso dituela, ez? Zalen armaietatikan. Bilbao Basketen zaleak noski urruneko jaurtik eta irukoa, ez, errebotearen bila Jones eta Herbel, posizioari esker hartu du errebote hori Belgikakoak. Gaur aurrean hor ikusten duzuen joko antolatzailea dauka, herritarra, berriro ere Hamiltoni, ondo taulan lagunduta, lehenengo pasea ez du ondo jaso, Basilei Adizek eman diona, baina gero beste biapai, argi da behi, esnatu da. Bai, bueno, lehenengo pasea etzan gerrez harrapatzea, ez hor azamar puntakin justu xamar zeolako, baina geroztikan bikainari jokatzen, eta taldea bai ere beharekin, ez? Badakielako nik uste gaur pintura inguruan aukera baituela Hamiltonekin puntu pila lortzeko zona barruan. Lapurtu egin diote baloia, Stefansonek lapurtu dio kontrarasoa bizkorra eta azkarra. 2 puntu, orain Van Rosonek, esan bezala, Belgikakoa da, 26 urte ditu eta 3. denboraldia du. Kai Zaragozan orain, Leonpar dauka laguntzeko zeigaz, gogoan izango duzue. Kabezaz zen Kai Zaragozako antolatzailea, baina orain Kajala oralen dago noski. Eta denboraldi bikaina ari da betetzen, Van Roson lehen bigarren antolatzailea zen, eta, bueno, esan zu moduan, Carlos Cabezas aurten aukera izan du, Kaja Laboralea etortzeko, eta denboraldi bikaina betetzen ari den antolatzailea da, Van Roson. Pertsonala adierazi diote hor Mumbruri, ez dago konforme, sartu ere sartu du, baina itxura batean baloia jaso aurretik bultzada. Egin dio Stefanson, nik ez dut ikusi. Hor etxeon kontrolik ez batentat eta ez bentetat, eta nik uste dut hor borrokan eta jauzia. Hori ez da adierazten normalean. Normalean ez hor. Orain Kaiko zaleak beren taldeari animoak emanez, babestuz, Van Roson, jokaldia aurrerantza eramanez. Stefanson. Norel eta Jones dira pivotak ondo, Hamiltonen besoluzea, baina Norelek berriro ere astu egin du baloia eskutan, jaurti ere bai Herbelek berriro ere errebotea. Launa partidua. Herbel eta Mumbrú. Stefansonek. Pertsonala oso tikizmikiz hasi dira, ez da? Bai, ala ematen du, horregia da, heldu egin diola genditzeko defensa hori, baina etzegola ezer jokoan, baina, bueno, nola gerria inguratu dion Herbeli hori zigortu dute. Ziziz, oso ondo!
Ziziz barruraino sartuz greziarra eta Urpalaz baloia taulan lagunduta saskibarruan utzi du Bilbao Basketeko antolatzaileak. Aurretik berriz ere Bilbao Basket. 4-6. Norel da Hamilton ondo orain Holandakoa. Bai, bikain mugitzen da, oso ondo mugitzen da hor Henk Norel. Beko zutoinean oso altua da eta hor lortzen badu leku pixka bat nahikoa izango du, ez bere besoluzioekin bukatzeko jokaldia. Beregi sartu da hor Herbel, kanpoko jaurtiketa irukoa da, ez da sartuko. Errebotea Mumbruk, Leicester azkar jokatu nahi du, ez. Pase hori ustela zen, ez batari eta ez besteari. Ez Basilei Adisi eta ez Herbeli. Kale egin du hor. Ez du erabaki hona hartu, berriro ere Hamilton da Norel, ara, gakoa orain. Bai, oso trebea da, ez? Beti danik hor saskien azpian, saskian inguruan jokatu du. Eta hor bi besoak erabiltzen ditu, oinezko jokoa bikaina dauka. Badirudi gainea zaurten disfrutatzen ari dela. Irukoa, Basilei Adisek, 3-2, aurreneko irukoa. Basilei Adisek, hori ere albiste hona da Bilbao Basketentzat. Behar du eta behar ditu greziarraren puntuak. Erantzuna, baita hau ere, Van Rosonena orain. Azkarra partidua, bixia. Bai, ez genuen espero hasieran horrelakoa izatea, baina badirudi ez erasoko jokoa erabiltzen ari direla bi taldeak. Hamilton, primeran, bere burua bakarrik ikusi du, pasea eman behar zuen, keinuarekin bentaja zeukala ikusi, eta amaikana, berdinketa. Bai, askotan sistemak luzeak egiten dira eta prestatzen dira, baina zertarako, ez, aukera bat imadaukazu lehena bukatzeko. Eta ondo amaitzeko, Noski. Hori baita kontua, bestela gero entrenatzaileak purrusta da. Orain barrurantza, ondo, Norel, ze keinu bat, bigarren keinua, orain di pauso bat zeukan, ez da? Aurten bikainari da jokatzen, Amsterdamen jaiotako jokalaria, gaztea oraindik ondo landuta gainaz peinako arrobian, eta badirudi, ez, denboraldi bikaina betetzeko aukera daukala aurten. Hamiltonen erantzuna, eta Hamilton ere primeran dagoeneko 8 puntu ditu, eta bikoetan 4-4 sartu ditu. Guztiak. Jaurtitako danak. Stefansson, Roll eta Jones. Oso goitik. Errebotea ikutu egin du Norelek. Irukoa da jaurtiketa. Ez da sartu. Eta Zizise kontrarasoa egiteko modua dauka. Hiru biren kontra barrutik. Mumbrú. Ez ba! Pina galanta. Zezaile onda, Hor bigei batekoa nahi zuen. Bai, hor neko garbi joan da, Stefansson txapela jartzea. Hala ere, hiru eta bikoren aurka ondo jokatu dute hor bilbotarrak. Eta tamalez ez du lortu azkeneko momentuan saskiraketa eta jaurtiketa gehigarri bat, ez? Baina, orain arte partida polita ikusten ari gara, bizi-bizia. Hori da, Rolek lehen Herbeli ipini dion txapela. Eta markagailua berdinduta dago, Kai Zaragoza eta Uxue Bilbao Basketen artean, 13. Mumbrúren lehenengo puntua da. Lehen bizartu ditu, baina ez dizkiote eman. Personala egin duelako, bultzada egin duelako lehenengo epaileen ustez. Aurretik berriro ere Uxue Bilbao Basket. 300 partidu eta haze gorakada egin duen talde honek, ez da? Bai, egia da. Esan behar dugu gainaz bikainari dela jokatzen, joko polita eskaintzen gainaz, sendotasuna, funteskotasuna, eta bide hortatik jarritu ezkeo, nik uste denboraldi honetan gauza handiak egiteko prest dagoela. Bai, eta 300 partidu horretan, esan nahi dut, Jon Arrinda presidente zenetik, gero Dabalilo ere bai, orain Sabovic, ez da? Euroligan igaz, aurten Eurokapen, finala aurrekoak ere jokatuta, Endesa Ligan baita finala ere. Eta taldea poliki-poliki azten doa Bilbon. Herbel! Basilei Adisek orain ez du jaurti nahi izan, pertsonala egin dio Rolek. Ez dago konforme, Michael Roll, Kaliforniakoa. Bi unegia dira pitatzen, ez? Ierrezuelo, Cortés eta Soto dira epaileak, eta orain arte gauz batzuk harrigarriak, ez? Horrelako kontaktua pitatzea nik uste. Partida aurrera joan alan gauz gaurragok ikusteko aukera izango dugu, eta ez dira pitatuko, seguru. Zizizena, ez da ona jaurtiketa, ez baita sartu. Eta berriro ere gorriak, berriro ere
Kai Zaragoza erasoan. Gogoan izan kopa dagoela jokoan, biak daude. Orain, koparako oso ondo, berriro lengoa egin dio, Lengoa egin dio Hamiltoni, berbera, jokaldi berbera egin dio. Bai, atzetikan gelditzen zaio defentsan, hemen ikusten dugu moduan, baina gero aukera asko ditu jokalari honek, eta eskubi aldetikan edo ezker aldetikan, bi eskuk erabiltzen dituen jokalaria da, eta aukerak ditu bukatzeko. Ez bieta bateko defentsak egiten badizkiote, aukera izango dute. Eta hemen ohartzen, ez? Keinurik ez egiteko. Bai. Horretan ere, aspaldian hori garbi dago agindua dela, epailei emandako agindua, hori moztu beharra dago. Bai, gehiegi txusten du gaineaz, ez jokoa. Mumbruk ez du irukoa jaurti nahi izan, ez dugu ere buerua ikusi, bikoa bai ez da sartuko, eta errebotea, gorria da errebotea Kai Zaragozako entzata. Azpikaldetik oso ondo, zapaldu egin omen duzta, bai. Zapaldu egin du Toperrek, eta beraz, baloia berriro ere, Bilbao, bai, gero azkenengo atzeko oina, ez da? Pausua emana izan duenean. Ezkerrarekin, hori ere zabaldu behar. Noiz edo noiz. 17 eta 15 utxartea eskatu dute. Partidua behar bada uste baino bizkorrago, azkarragoa da. Bai, hasieratik ematen du, ez? Gero ikusin nola joango dan, baina pentsatzen dut moteltzean joango dela, gogortzen defentsak, orain arte falta gutxi ikusten ari gera. Falta bakarra egin du orain arte Usue Bilbao Basketek, eta lau pitatu dizkiote Kai Zaragozari. Hala ere, oro harnik esango nuke kontrolpean daukala partida, orain arte Usue Bilbao Basketek. Abos entzengo dugu, Jose Luis Abos. Entzun edo ikusi. Lasai oraindik. Jose Luis Abos, hirugarren denboraldia du, esan bezala Zaragozan, eta taldea aldatu egin behar izan du aurten. Igaztik, Van Roson, Toper, Aguilar, Stefansson da Fontet bakarrik dira. Eta joan direnen artean, garrantzitsuenak, Schasheimer, orain Real Madrilen, eta Cabezas, lehen esan dugu. Kajalabora lehen. Zisis bera bakarrik joango aldaba, begira zer egin duen Nikos Zisisek, Greziarrak hori da konfidantza. Atea zabalik ikusi du, barrura. Antolatzaren aldaketa, Jon Part dauka oain defenditzen, eta beti alboan zeukan eta beak erabaki du, ez? Hor pasabide txiki bat ikusi du eta bukatu arte. Jon Part hor daba, berak bakarrik egin nahi zuen jokaldia, eta Herbelek personala egin dio. Rudez ere jokoan dago, Kroaziarra, Danjan Rudez. Sorbaldan min hartuta, udan, ez zuen pre-europeoa jokatu, baina partidu honak eman dizkio orain arte Kai Zaragozari. Barrura, garbi, Jon Partek. Bigarren are bai, 19 eta 17 markagailuan goitik Kai Zaragozakoak, baina hortxe dago Bilbao Basket, eta atsedena orain Noreli, Fontet ipini du kantxan, Abosek. Bai, aldaketa normalak, ez atseden aldi txiki bat emateko, Fontet kantxaratu du, beste jokalari altua eta hasi dira rotazioak, ez partida fisikoa joango da segurazki, eta horregatikan hain sarri aldaketak. Iko jaurtik eta ez da sartu horba Rakovicen lehenengo errebotea, Zisis. Azkar jokatu nahi dute orain, baina kokatu dira dagoeneko Zaragozakoak, bakarkako erabakia hartu du hor. Basili Jadisek, errebotea luzea, Zisis iritsi zaio. Bera bakarri sartuko alda, begira berriz ere Nikos Zisis. Bere 6. puntua da, baina maizu bai antolatzen, baina baita puntuekin. Geotak konfiantza gehiago daukan jokalaria da, ez ardurak hartzen ditu, patxada sartzen dio taldeari, noiz lasaitu jokoan, norekin jokatu, bukatu, beak ere hartzen ditu ardurak, eta disfrutatzeko momentuan gaude, ez, berarekin. Fontet, baita oraingoan ere,
hor barrukaldean min egiten ari dira. Kaikoak lehen Norelekin da Fontetekin, Jonesekin ez hainbeste. Bai, Hamiltonek erakutsi du, erasoan sendo zegola, baina defentsan neko bigun, ez, Norelen aurka. Eta hoain, aulkitikan irtendako jokalariak ari dira jokatzen barrukaldean, eta bide berdinetikan jarritzen du, ez, barrukaldean neko sendo ikusten ari gera Kaizara gozaren arte. Ez du asmatu Basile Jadisek Iruko jaurtiketan. Llompart. Alicantetik etorri den mutila da Llompart. Hor Munbru iaia baloia lapurtzekotan izan da. Ondo oraingo Hankai, oso ondo jokaldia. Abantaila lortu dute eta Fontetek erraz sartu du. Pazientziaz jokatuz, azkenean baliatuz hor... Toperrek oso pase hona eman dio. Toper eta Fonteten artean blokeo zuzena eta jarraipena azkarra egin du Fontetek. Bai, eta orduan abantaila zeukan. Eta hori da lehen ezkerrez sartu duen eskubakar batez sartu duen baloia. Ea, Katxikariz entzuteri badukagu. Raúl ipiniko du bai. Raúl ipiniko du jokoan, atzean emango dio Zizesi. Eta baita Grimau ere. Lehenengo purrusta da eta gero aginduak. Hola egiten dute, entrenatzaile gehienek, ez da? Bueno, gauzaz gaizki da zenean, jakina. Bai, bakizu, jokalariak askotan gauz batzuk ez ditu ikusten, ez? Jokoan zaude, hor zailtasunak izaten dira, gauz asko kontuan izan beharrean, izan behar dituzu eta hor txak egiten dira, aurkariak ere jokatzen duelako. Kanpora, Grimau, kanporago, Basile Jadisek Irukoa, barrura, iru! Basile Jadisek Irukoa sartu du eta 22 puntura. Uxue Bilbao Basket, azken jabetza izango da Kaikoentzat. Rakovicen falta, lehen esan dio, bi bakarri ditugu. Bai, bonusen sartu da, eta orduan, gorputza erabili du, falta arrunt bat izan da, ez da kirolez kontrakorik eta ez izan, no? Besoak atzean, gorputza sartu dio. Bai. Oaindik aukera. Bai, noski bai, ez oaindik aukera badoka, beste bat egiteko Uxue Bilbao Basketek. Egin dio, Rakovicek azkartxo behar bada aukeran. Bai, barrukaldia zijoan. Eta kendu egingo du bi egin dituelako. 10 segundutan bi egin ditu Hamilton berriro ere barrura. Azken 4 segundu hauek jokatzeko 23 eta 22. Roll ere barrura. Bai, jauziketaren bat bilatzeko. Toper ere hor dago. Ea ba, nola defendatzen duen jokaldi hau Bilbao Basketek. Ara! Oso labur gelditu zaio, izango aldu denborarik, Moermanek, oizta sartu! Baina aukidu denbora, Eta gainera, ondo begiratuta, 23 eta 22 bukatu da lehenengo laurdena, partidua bisi-bisi. Endesa Ligan gaude bai, Endesa Ligan eta Gabonetan. Hor dantzariak ikusten ari gara eta Gabon giroan. Jakina, aurtengo 2012ko azken partidua da gaurkoa. Eta, esan dizuegu, kopa dagoela jokoan. Gaur Bilbao Basketek irabaziko balu, Uxue Bilbao Basket matematikoki kopan sartuta izango da. Eta amets bera dauka, helburu bera dauka momentu honetan, baita Kai Zaragozak ere. Zegogoan izan, lehenengo Europan daudenentzat urrengo fasera pasatzea, esate baterako euskal taldei dagokionez Kaja Laboralek hori lortu du, baita Bilbao Basketek ere, batak Euroligan da bestea Eurokapen, eta urrengo helburua kopa izaten da. Horiek dira puntu gorenekoak, ezta? Denboraldian. Hala izaten dira, lehenengo helburuak lortzen ari dira, justu xamar ibili zen Euroligako lehenengo fasean Kaja Laboral Baskonia lortu zuen, eta orain sendo hasi du bere ibilbidea topa 16an,
Eurocup bigarren zatia laizte hasiko da. Lasta maseia, bai. Hori ere Erraz sartu zen, Bilbo. lortuta dauka Uxue Bilbao Basketek, eta orain esan duzu moduan. Koparen bidean, nik zalantzarik ez dago, kopan egongo dela Uxue Bilbao Basketa urte. Bai, baina zerrenda buru nahi dute izan. Bai, ez dakit zertarako balioko izango duen, baina ikusita ze taldea dauden eta nola dauden kokatuta, baina, bueno, etorkizunari begira asko hobeto izaten da, bigarren kokatuta baldin bazaude, seigarrena baino. Bai, eta gainera Bilbao Basketek hor arantza sartuta dauka, igaz kopatik kanpora gelditu ziren, Euroligan oso ondo jokatu zuten, gizue, 8 honenen artean sartzea lortu zuten eta amaieran, baina kopan ezen egon izanak pena handia eman ziren. Izan ere, hortxe egon baitziren, azken jardunaldian, lehenengo itzuliko azken jardunaldian, atzeen aldian barruan zeuden, baina gero kanpoan. Lagunan sartu zen, historian lehenengoz, baina igazko kontuak, igazkoak ez, aurtengoak, baina lehengo denboraldikoak dira hoiek. Hamilton, borrokan barrukaldean, erasoan gustorago ikusi dugu gaur defentsan baino. Bai, defentsan ez gutxi, oraindik gehiegi estutu izan dituen aurkariak, erasoan dagoeneko 9 puntu lortu ditu, jaurti duen guztia sartu du barrura, eta bakarrik baloi galdu bat, bere kontra, bere aurka, ikusi da gaina ze pase txarra banatu duten egaletikan, baina bestela nik uste bikainari dela jokatzen, eta oraindik aukera badauka, ez faltarik gabe, eta gogortasuna erabiltzeko eta defensa igotzeko bigarren zatiari begira. Eta aurretik berriz ere, Uxue Bilbao Basket, aurretik dira markagailuan bilbotarrak. 4-6koarekin ipini dira lehenengoz goitik, oraingoan ere bai, Rude. Kroaziarrak berak jaurtiketa egin, ez du sartu errebotea Basileia Adisek, behartua zen jaurtiketa hori. Raúl López, kanpoan dauka Hamilton, baita Moerman ere, ez du jaurtina izan Hamiltonek irukoa, barrura, iru, Lamont Hamiltonek, dana sartzen ari da gaur. Bai, agian ustegabean harrapatu du, hor defenditzailea eta aukera izan du, ondo begiratzeko saskiari, baina partida dotorea. Bai, datuak, 13 puntu egin ditu, jaurtiketa libreetan 2-2, bikoetan 4-4, eta 3koetan 1-1. Partidu perfektu orain arte, erasoari dagokio. Bai, defentsan ikusten ari da, zailtasuna dituela, hemen ikusi dugu nola irabazi dion Kontetek, barkatu Rudezek, eta hor laguntza eskaini dio Raúl Lópezek, falta egin du, baina hala ere esan behar dugu, taldeko defentsa orain arte nahiko ondo daramala Bilbao Basketek. Kanpoko jaurtiketa 3koa ez da sartu, errebotea Jonesek, eta pertsonala egin dio Hamiltonek. Joseph Jones, Texasekoa, Lafren Frantzian ibili da, baina Republika Dominikanatik ekarri zuten, 26 urte ditu Dominikarre Republikatik. Bai, bazirudien etorri zenean jokalari oraindik egokitzeko zela, baina gorpuzkera interesgarria dauka, hor tipo zabala, eta hor bekaldean pintura inguruan jokatzeko badirudi oso jokalari interesgarria dela, Jose Luis Abose pentsatuko zuen zer zegoen azokan eta han bertan izateko aukera bat zeukala eta erabaki zuten kontratua luzatzea urte osorako. Hamiltoni eman dio hor pasea Raúl Lópezek, berak bakarrik ez du jokaldia amaitu nahi izan, eta Hamilton pasa eginda bere jaurtiketan. Luzetxo joan zaio. Berriro ere Jones, eta goitik bera esku bakar batez, ordurako abantaila guztia zeukan. Gustora ikusten dute olako jokoa taldearen zaleek, kasu honetan Kaiko zaleek noski. Eta hor daukagu Pilepitxere jokatzen ari da, minutuak Pilepitxentzat berriz ere. Barrura Hamiltoni, Hamilton da Jones, Brooklynekoa, bera bakarrik, taulan, ez. Errebotea Moermanek, eta... izan pausu eman dituen hor. Zalantzak izan ditu hor, jaurti edo ez, irten edo zer egin eta dantzan egon da, eta hor zaleak amaietatik urratsak eskatuz. Topper eta Llompart. Hiru segundu falta dira, jabetza honetan, eta jaurti egin behar, berriro ere Jonesek errebotea hori itxi beharra dago. Orain bai, bigarren aukeran bai,
Rudezek sartu egin du kroaziarrak, 30 eta 27 errebotea, defentsan, ez da, norbean errebotea gutxinez itxi. Bai, orain arte asko ez ditu galdu, baina hor bi jarraian nahikoa izan dira, ez hiru aukera izateko Kai Zaragozak erasoaldi honetan, eta hor erakutsi du, ez Damian Rudezek eskumoturfina dauka, taktikoki eta teknikoki oso jokalari fina, trebea, eta, bueno, kroaziarrak horrelakoak dira, ez jaurtitzaileak askotan, ez pivot puruak, baizik aukera asko erabiltzen dituzten jokalariak. 30 eta 27. Jaurti egin beharko du Raul Lópezek, begira zer egin duen, ai ama, zer da hau, ene bada, Amosek berak ezin du sinestu, oso ondo hor, Grimau eta Raul López, artista dela bagenekien, baina egin behar da gero hori, buelta erdian, eta sartu gainera, oso ondo, Raul López erasoan dira orain, Kai Zaragozakoa, Jonpar. Etzen erraza hori, gain-gainean zeukan eta Moerman punteatzen, baina berriro, ikusi nahikoa nuke, ez da, Raulen gutixia. Aukera izango dugu, ez, seguru asko ikusteko buelta erdi hori eta nola bukatu duten, baina esan zu moduan, ez, nola aurkitu duan auzirrikutua pasea emateko Grimauk eta nola konpontzen dira. Ara, berriz ere, Hamilton, ondo, goitik dira berriro ere Bilbao Basketekoak ez du horrelakorik ikusi nahi. Abosek, hor da barrukaldean orain, Grimau ondoko marraraino joan da, pasea barrurantza Hamiltoni eman, eta pivoten jokoen errepikapena ari gara ikusten, hause da, buelta erdia, oin bakar batean, eta sartu. Hori top zazpian egongo da hori, aste honetan behar da. Seguru baietz. 30 eta 32, goitik berriro ere Bilbao Basket, defentsa eskatuz Bilbao Basket zalek, lagunduz, taldeari lagunduz. Berriro ere Van Roson da, joko antolatzen, eta Rudez. Orain, Rakovicen kontra, barrukaldean Rudez. Pilepic, Rakovic dauka, bai ba, pasea ona zen, baina Van Roson ere bizkorribilidad eta pertsonala egin dio, Rakovic. Askotan erabiltzen duen sistema jokatu duen Usue Bilbao Basketek, ez hasten dira zeharkako blokeo batekin, diagonala hor esparru barruan, eta hor bi aukera sortzen dira, bai goikaldean, hegaleko jokalariarekin, edo bestela bekaldean, beko zutoinan, ez askotan Mumrurekin jokatzen duten moduan, eta bestela, hirugarren aukera jarraipena izaten da pivotarekin, eta hori jokatu dute, ez noiz behinka jokatzen dute, baina askotan lortzen dute etekin bikaina, ez, sistema honekin. Rakovicek ez du oraindik punturik sartu, bi pertsonal egin ditu, eta defentsako errebote bat jaso du, valorazio negatiboa dauka oraindik, edo oraingoz, baina ez da normala izaten, Rakovic negatibotan ikustea. Hartuko dio neurria partiduari. Aurretik oraindik Bilbao Basket, bigarrena sartu egin du eta Rakok, jaurtik eta irukoa da, barrura, bere bazterrean zegoen hor Rudez, gustatu egite zaio, gustoko du leku hori, iskin hori, eta sartu egin du, Pilepic. Moermanek, bai, ondo frantziarra. Erasoko jokoa ikusten ari gera, bi saskietan, partida ikuskizun aldetikan polita, dotore azkarra gainaz, ez dakit irudipena bakarri da, baina nik uste eta aukera badaukala oraindikan gehiago estutzeko bere defensa Usue Bilbao Basketek, ez, eta zaitasun gehiago jartzeko Kai Zaragozari. Moermanek irukoa, barrura! Iru orain Adrian Moermanek. Lehengoan segulako partidu polita egin zuen, iruko jarraian sartuta eta bat dirudi konfiantzaz ere gustora dagoela orain Nanzitik etorretako mutila. Grimau defentsan, bueltardia eman du Rudezek eta errebotea Rakovicek jaso du. Azkarra doa, ez daude oraindik ez ditugu ikusi orain arte behintzat, zaila zen hori oso ondorantza eraman da zeukaten, ez da, Rakovic. Jonsek pixkanaka bultzaka, ondoko marra eraman du. Ondo orain, Michael Roll,
Eta puntu bakar batez, baina goitik oraindik Uxue Bilbao Basket. Dena den, esan duzu, ikuskizuna bai, Bai, ikuskizuna bai, defensa gutxi, ez? Badirudi estutzen badute zerbait defensa zeitaso gehiago izango direla. Ez hemen ikusi dugu rolek nola jokatu duen Pilepitzen aurka, oso bigun ikusi dugu gainaz Pilepitz. Ara, zer egin duen orain Grimauk, hola esan dio. Hemen begira, hor bat, txek, esku bakar batez. Artistak dira, eta ez ustean harrapatzen dituzte euren defentsak ere. Barrukaldera orain. Pertsonala, ez da? Bai, Raul Lopezi, bigarren laguntza. Atzetik etorri da Raul Lopez. Eta pertsonala egin du, beraz, berriro ere orain Zisisentzat izango da taldea antolatzeko aukera. Eta Utsartea, oraingoz 37 Kai Zaragozak, 38 Uxue Bilbao Basketek, 40 dagoeneko aurretik dira bilbotarrak eta partidua mendean hartuta ez daukate, baina itxura ematen du garaipenerako bidean direla. Hala ematen du, ez, kontrolpean daukala partidaren erritmoa, oraindik aukera badaukala beste abiadura bat edo bi sartzeko erasoari begira, eta defentsan ere gehiago tenkatzeko eta estutzeko defensare bai, ez, falta gutxi, 7 falta bakarrik talde guztiak, eta bigarren zatian espero dugu, ez, defensa hori gogortzea. Beste datu batzuk, 17 puntu egin ditu Lamont Hamiltonek, orain arte, oso partidu ona erasoan, 6 daramatza Zisisek, barneraketetan lortutakoak, eta baita Kostas Basileiadisek ere, Kostas Basileiadisek 3ko 2 sartu ditu. Eta Kai Zaragozari dagokionez, puntuetan Rudez 10ekin, eta 8 sartu ditu Norelek. Norel partiduaren hasieran oso ondo ikusi dugu, gero kendu egin du noski. Abosek azken minuturik garrantzitsuenetarako nahiko du. Ba, eta hori bakarrik, aurkitikan ateratako jokalariak Rudezek partia bikaina bete du, ordu arte, eta erabaki du, ez, mantentzea kantxan banatuz minutuak Jonesekin. Hiruko jaurtiketa labur gelditu zaie Kai Zaragozakoi, begira nola lapurtu dion, hori kartera kentzea esaten da, ezta? Bai. Hori asarratzeko modukoa izaten da norberaren buruarekin, nola ba ez dut ikusi hau atzean zegoenik. Hor Munbruk, ez du ikusi Jonesek lapurtu baloia, kartera, eta gero gainera sartu egin dio. Saskiratzea sartu egin du. Barrura ez. Eta kontrarasoan garbi orain. Kai Zaragoza, Van Rosonek 41 egin du, 2 huts, 2 kale, eta Zaragoza aurretik ipini da berriro, ez dagoela hemen tentsioa eta konzentrazioa galtzerik. Bai, eta ikusten ari gara Fotiz Kasikariz kezkatuta pixka bat, ez dago gustora, ez, taldearen jokoarekin biuntasun gehiegi ikusten dulako eta akatz gehiegi de bai, ez, azkeneko momentutan erasoak. Urratxak, ez, oinean, hori da. Hortxe. Nik ez dakit jodion edo ez, baina... Ez, nik ez dut ikusi. Hala ere, mesede egin dio, ez? Baina mesede egin dio, hori da, mesede egin dio Bilbao Basketik. Bai. Goitik markagailuan 41 eta 40, Kai Zaragoza. Baloia gorria izango da oraindik. 15 segundo. Pivoten arteko jokoa Kai Zaragozan bikaina, Behin eta berriro ari dira jukatzen, lehen Rudez eta Jonesekin, oain Norel eta Jones. Fontetere egon da, momentu batzutan. Bai, behin eta berriz gaina saiatzen ari dira, ez bere arteko jokoa betetzen. Ara zer egin duten, eta Munbru orain arte ez erasoan da ez defentsan, baina bi pivot, horregatik, zerako bostekoan biak ikusi ditugunean, Norel eta Jones, ez da? Baina Norelek, orain, egin beharrean saskiratzea, pasea ere oso garbi ikusi du, eta hori pivotantzat zailagoa izaten da. Bai, pivoten arteko jokoa esaten ari nintzen, ez? Oso nahi da jokatzen gainaz Kai Zaragoza, eta hemen aukera izan dute berriz ere desoreka lortzeko. Laguntzak egiten badira, normalean baten bat bakarti xamar ikusten da, edo aurrea harrapatzen dio aurkariari, eta Jose Luis Abosek ondo prestatuta dauzka sistema horiek pivoten arteko sistema. Hirukoa egin du Muermanek, baina ez du sartu. Partidua berdindu egin nahi zuen Frantziarrak.
Van Roson erasoan orain. Rudez, gol dauka bestaldean. Urratsak. Eta baloia beraz, Uxue Bilbao Basketentzat izango da. Hor dira, 3 pausuak. Eta esan bezala, orain, utxartea eta aginduak emateko modua izango du Katxikarisek. Aipatu dugu, partidua arindoa, partidua bizkorra da, eta puntuetan ere, 80 gora, ez azken partiduetan, azken denboraldietako neurketetan moduan, ez da 70 bera. Badirudi gaur, errazago ari dela jokatzen bai Bilbao Basket eta bai Kai, baina noski, zuk beti esaten duzuna, ez esan, gero. Gero, defentsa, bai, ez da. Si no, 1. Play open Swan, zone, They deny, so look at Lamont, They deny me. Yeah. Let's go to control 1 minute, okay? Vamos a recuperar un poco el marcador. Chicos. Bai ba, konturatu da Fotis Katxikariz kontrola galdu dutela. Eta entrenatzaileek beti horixena izaten dute. Menderatuta euki tempoa, partiduaren ritmoa. Bai, eta hain denbora gutxi gelditzen ez, hori proposatu du ez, berreskuratzea markagailua berriz ere. Minutu honetan, bai. Hurbiltzea. Bai, atxeen aldirako zerbait zuzentzeko hor aldageletan, eta gutxienez ez dezatela, ez, ies egin markagailuan azkeneko minutu honetan. Hamilton, bera bakarri bueltardia eman da sartu berriz ere. Jaurtiketa bakarra egin du Kale. Jaurtiketa bakarrean egin du huts, ez hor bitan, 9-7. Beste guztiak sartu egin ditu eta dagoeneko 19 puntu daramatza. Labandu eta baloia Bilbao Basketeko entzat izango da. Stefansson labandu egin da hor. Beraz, azken aukera bat izango du Bilbao Basketek partidua berdintzeko edo baita aurretik ipintzeko ere. 3 baldin bada, garrantzitsua izaten da. Batzutan bintzat. Esate baterako atzo Lagunaronean ez. Aurretik joan ziren atxeen aldian, baina gero 3. laurdena oso txarra egin zuten. Baina garrantzitsua izaten da nola bukatzen den lehenengo zatia, ez da? Bai, sensazioak ere, baliozkoak izaten dira, eta badirudiz bi entrenatzaileak neko garbi daukatela, ez? Gutxienez partidan sartuta iritsi atxeen aldira, eta gero azkeneko 20 minututan jokatu partida, ez? Badirudi, 3. laurdenean estutuko direla gauzak, eta ikusin berrez, nor irteten den garaile 3. laurden hortan, eta gero azkeneko laurdenera badirudi ikusita nola di joan partida, ez du joango dela, ez, bukaeraraino partida. 7 segundu ditu Bilbao Basketek, ez da sartu, bazirudien barruan zegoela. Nola egin duen borroka hor Mumbruk, adina dauka, eskarmentua dauka, baina baloi bakoitza, bola bakoitza, azkena balitza moduan hor, borrokan Alex Mumbruk, eta beraz, 18 segunduak Bilbao Basketentzat izango dira, azken jabetza ere Bilbao Basketentzat izango da. Aukera izango du berdinketan lortzeko, edo zergatik ez, 3 lortzen badu aurretikan jartzeko. Oain Stefansson eixeri egin du Jose Luis Abosek ez egiteko 3. falta. Eta Marin Gaztea ipini du jokoan. Ea ba, Ziziz. Hamilton gora blokeoa egitera. Pertsonala. Marinek. Jonpartek egin dio. Pertsonala. Eta orain 7 segundu. Bai, hau izan da 4. falta, laurden hontan, bonusean orantxe sartu da, Kai Zaragoza. Eaz jokaldia prestatzen duten oain Bi antolatzailerekin. Bai. Raúl eta Nikos. Basilia izi baloia, 6 segundu. Hamilton laguntzera, 3 da, ez da sartuko. Hortxe bukatuko da. Lehenengo zatia, Kai Zaragozak 44, Uxue Bilbao Basketek 42. Atsedenaldian atzo Lagunaro eta Blusensen artekoa partidu horretan zer gertatu zen eskainiko dizuegu, laburpena, eta berehala izango gara gero bigarren zatia oso osorik kontatzeko. Esan bestalde,
Gasteizen Caja Laboral 43 eta 40 aurretik dela Fuenlabradaren kontra. Gero arte! Uxue Bilbao esketeko zaleak joan direla, Zaita Zaragozara ere taldeari laguntzera eta babesa ematera. Aurtengo 2012ko azken jardunaldia du Bilbao Basketek Kai Zaragozaren kontra. Zaragozan bertan Príncipe Felipe pabiloian 44 eta 42 datuak dira hoiek. Josan? Bai, eta, bueno, berdintasuna esango nuke, ez? Agian 3ko marratikan asko hobeto, Uxue Bilbao Basketen portzentaiak, baino bestela berdintasuna, valorazio arloan, errebotetan eta bar, ez? Bitxikeri bat, 44 puntu sartu ditula Kai Zaragozak eta horietatik 31 pivotak. Datu garrantzitsua da hori, esanguratsua da hori oso. Agian, ez dakit, beste defensa mota bat probatzeko edo proposatzen du Katxikarizek, zonakeko defensaren bat, edo zerbait, edo gogortu gehiago defensa. Hamiltonek 19 puntu lortu ditu, baina errebote bat ere ez, hori ere datua da. Eta badirudi ez, zerbait gehiago eskaintzeko aukera badaukala Uxue Bilbao Basketek defensa arloan, ez? Hemen ikusten ari gera, iztaizu bat ematen Jotis Kasikariz estadistikari. Konturatuko zen honezkero zuko zandako ere bai, ez da? Noski bai ez. Eta hortako ditu laguntzaile ere, ez da? Gero kontua izaten da, konturatu bai, baina horrentzat soluzio edo irtenbide egokia aurkitzea. Eta jokalariak gero ikusin berez, nolako hausnarketak egiten duten eta nola kantxaratzen diren. Beste aldean ere, Kai Zaragozak, esango du, buru belarri sartuta gaude, irabazten ari gera, etxean jokatzen dugu, eta bar, eta zergatik ez. Eta kopan sartu nahi dugu, eta noski, helburua horixe izan ezkero, etxekoetan ezin da hutsik egin, ze azken 2 partiduak etxetik kanpo galdu egin ditu. Kai Zaragozak bata, Donostian, Lagunaroren kontra, baina bestea ere azken jardunaldian galdu egin zuen, Murtzian, eta Rudezek gainera eduki zuen, azken jaurtiketa bat, partidua irabazteko modukoa, baina berak kejan zen, berak kexu zen, ikutu egin ziotela, baina etzen sartu jaurtiketa ura, eta galdu beraz, bai Donostian, eta baita Murtzian, Zaragozak. Eta bilbotarrak berriz 2 partidu irabaztetik datoz, eta ondo irabaztetik gainera, eta horrek noski berriro ere bideo honean ipini ditu. Garrantzi handiko minutuak izango dira, baina ez 10 minutu hauek, 3. laurdena horrelako partida estuetan garrantzi handi izaten du. Ikusin behar noraino tenkatzeko aukera daukaten defensan, epailiak ere nahiko biun ibili dira lehenengo minututan, gero lasai antxean. Eta badirudi bi taldeak kiroltasunez ari jokatzen eta erasoko jokoa erabiliz, ez sistemak landuz eta bar. Ea oain Erbelek ere gogortzen duen bere defensa, lehenengo zatian ez gutxi egin du, ez? Orain arte 2 errebote bai, baina punturi sartu gabe. Eta bea izaten askotan, ez? Horrelako jokalari gogorra defensan. Gogoratu Aguilar baja dela, orkatilan min daukalako hasi da bigarren zatia 44 eta 42. 2 behetik dira bilbotarrak, ez da ezer hori, 20 minutu falta direnean. Mumbruk! Ea ba Mumbruk, lehenengo zatia baino hobeto jokatzen duen bigarren honetan, lehenengo jaurtiketan ez du asmatu. Hamilton alegindu eginda, baina niri ditu zait bestela bilbotarrentzat izango zela. Hala ematen zuen. Bai, eta bakizu, epaileek ere askotan ikusi ezkero Hamilton alegindu dela, ez da? Bueno, bale, orduan gorria baloia. Aserako bostekoan, Ziziz dago, Zizizekin batera Basileiadis, Mumbru, Erbel eta Hamilton, beraz partidua hasi duten 5 gizonak dira. Berberak, Hausart, Rudez, Kroaziarra hor barruraino, sarrera horretan, pertsonala egin dio Hamiltonek. Atzetik, bai, besoan jo dio, eta jaurtiketak izango dira, beraz, Rudezentzat. Bai. Oain egaleko moduan kantxaratu du Josori Sabosek, Damian Rudez, agian Mumbru defenditzeko, edo horrelakoren bat, ez? Jones eta Norel daude pivot moduan, polivalentea, ez? Jokalari hau eta partia bikaina betetzen, dagoeneko 10 puntu lortu ditu eta 2 errebote bai. Bai, etorri zenean ere alaxe esan zuen, Abosek entrenatzaileak ipiniko nagoen lekuan antxe jokatuko dut. Gustora, lau moduan egon ninteke, 3 moduan ere bai, esaten diaten lekuan jokatuko dut.
Lehenengo 2 puntuak beraz, bigarren zati honetan gorriak izan dira Zaragozakoentzat. Herbel, Basile Diadiz, ez du ikusi pasea garbi, eta beraz, berriro, sistema, Ziziz, Herbelen bila, Hamilton, kanpora, Mumruren jaurtiketa, hortxe, eta ikutu egindu ikutu egindu Basile Diadizek eta hor itxu Hamilton. Ez zeukala personalik, begira, minutu bat jokatu da eta bi egin ditu. Bai, eta biak lelo zamarrak. Hori da, ez gogorre jokatzeagatik, ez defentsan tenkatzeagatik, zuk esaten duzun moduan. Horregatik behar bada zerri, katxikariz. 20 minutu eman pertsonalik gabe eta gero batean bi. Jon Partek barrura, Noreli, Hamilton. Berriro ere gakoa, oraingoan ez da sartu, errebotea Hamiltonek, Orba. Ez zeukala erreboterik, kasu egin dizu Josan. Ziziz, bera bakarrik, Hamiltonek errebotea jaso erasoan eta baloia berriz ere gorria izango da. Epailen ustez bentzat. Bai, orden gehiagi gabe ari dira jokatzen orain, ez? Erasoan presarik ez dauka indikan taldeak, ez? Landu inber gauzak defentsan. Ikusten ari gera Jon Part barrukaldean nahi dudako kokatu berriz baloia, 3. falta provokatzeko Hamiltoni, eta hau da, bigarren erasoaldia, gaizki hartzen zaio, oso ondo Herbelen laguntza, eta guain Norelek jarri du, ez? Harridura urpegi hori, baina nahiko garbia izan da, ez? Nola galdu duen baloia. Berak ikutu du azkenengo Norelek. Baloia zuria beraz. Bilbao Basketeko entzat. Ziziz. Jaurtik eta irukoa da, barrura, ala bikoa da. Biko eman dutela uste dut. Bikoa. Bai, biko eman dutela uste dut. Beraz, 46 eta 44. Rudez. Golen bila dabil. Jon Part dauka laguntzeko eta badoa Jon Part barrurantza bera bakarrik egin. Erasoan eskatzen zuen hor Herbelek, baina Jon Parti eman egin diote saskiratzea. Etzen erraza, Ez, hala ere jokalari trebea da, ez? Alicanten dako jokalaria da. Eta, bueno, askotan ez da gehiegi baloratzen horrelako jokalari bat izatea taldean, baina langilea eta trebea erasoko jokoan. Herbelen palme hori ere, primerakoa aparta Atzamar puntekin txak ikutu eta Basile izena ez da sartu, baina Herbelek ikututakoa bai. Kanpora Jonesek urrunetik, begira, kanpoko jaurtiketa ere badaukala, 6 metrotako jaurtiketa baduela. Baina ondo jokatzen ari da Kai Zaragoza, orain arte erakusten ari da, hor dagoela sailkatuta, ondo jokatzen ari delako, eta gaurko partidan ikusten ari gera, kalitatea handiko jokalariak dauzkala, eta ondo ari dela jokatzen gaina. Norelek egin dio pertsonala, eta berehala moztu du epaileak jokaldia, jarraipenik ez zegoela esateko. Sartu ezkero, ez zuela balio esateko. Hor da. Gorputzarekin, orain ondoko marratik, eta gero esku bakar batez egiteko asmoa zuen hor jaurtiketa Hamiltonek, ordurako jokoa geldituta zegoen. Urratsak. Ez dauka partidu hona gaur Mumbruk, Ez, saiatzen ari da, ahaleginak egiten ditu, baina ikusten ari gera ezinean da bilela, ez? Hor jokalari luzeak ditu, hor rolek ere ikutu egin dio azkeneko momentuan baloia, eta badirudi ez dagoela, ez? Zenbaki negatibotan dago, 2 puntu sartu ditu, baina 3-0 azpitikan, balorazio arloan. Rudezek bera bakarrik egine izan du jokaldia, ez du asmatu, ba! Bolada on bat behar du Bilbao Basketek, Uxue Bilbao Basketek, Basile Diadiz, Ziziz. Gogoan izan, laugoitik egon dela lehenengo zatian, eta bi behetik aurrenengo 20 minutuak bukatu direnean. Non parten pertsonala. Príncipe Felipe, pabiloiko jendea ez da gozoa, bere taldearentza bain noski, baina zarata asko ateratzen dutenak dira, beti ere taldeari, Kai Zaragozari laguntza emanez. Ziziz, keinua, kanpora Hamiltonek, honek ere keinua, ies egin dio, esku artetik, labandu egin zaio itxura batean, Jones irukoa izango da, ez ba. Orain, dagoeneko defentsan, oreka lortu du Bilbao Basketek.
rolen bila Llompar. Kai Zaragozak ez du ikusi, ez erreboteko aukera zeukanik eta horregatik ez dute gelditu du jaurti. jokaldia bai. Ara, Eta begira. ara, orain ere etzegoen erreboteripa. Baina Rudezek aukera hartu egin du, flotatu egin diote, Ausart, jaurti eta sartu. Eta momentu honetan diferentziarik handiena. Partiduan Kai Zaragozaren alde, 53 eta 46, 7 puntu dira. Bai, behatzi eta lauko partziala laurden hontan eta posteko utxeko partziala minutu batean, ez moztu egin du, ikusten duelako gainea ze Katsikarisek bere taldea ez dagoela sartuta, ez erasoko jokoa nahasia ikusten ari gera, ez dute lortzen aurkitasunik, ea ze proposatzen duen. Erasoan zer egin eta defentsa behar duela. Baina batez ere besteen jokoa gelditzeko ere bai, ezta? Honelako utxarte bat. Bai, argi dago. Bolada apurtzeko. Erritmoa apurtu pixka bat, ea moteltzen den eta jokalariak arnaz pixka hartzen duten eta hobeto kantxarretzen diran, ez? Baina badirudi defentsa ogortu beharrean dagoela Bilbao Basket nahi baldin badu, Kai Zaragozaren jokoa gelditu. Aldatu egin ditu txikiak, Raul López eta Grimau orain. Basilei Adiz 3 moduan eta gero Herbel eta Rakovic. Herbel, urruneko jaurtiketa du Belgikakoak, barrura. 48. puntua da. Herbel, segurua da mutila. Beti, tak. Langilea, jaurtiketa gutxi egingo ditu, baino esan duzu moduan, jokalari ziurra eta gaur Ondo Basilei Adiz. Lapurtu egin du baloia, hala ere ez du kontrarasorako aukerarik ikusi eta gelditzea erabaki du. Raul López, Rakovicen bila zen. Atzegoen konforme bere lagunarekin. Grimau, 7 segundu, Rakovici, horba, abantaila zeukan, ez da sartuko. Errebotea Rudezek eta ondo, Rakovicek lapurtu egin du. Oso ondo, azkar ibili da hor, Tentuz eta Erne, Serbiakoa. Eraso aukera berriz ere, zurientzat. Beltzezko gizonak gaur zuriz jantzita, irukoa da. Ez da sartu, errebotea berriro Rakovicek. 3. aukera eraso honetan. Bai, ea zertarako balio duen, ez? Orain arte saiatzen ari dira, baino badirudi, ez? Horba zertarako balio duen. Ta. 3. Raul Lópezek 3koa. 53 eta 51 hurbiltzen ari da Uxue Bilbao Basket. Markagailuan 2 puntura ipini dira. Talde profesionalak 3 aukera izan ezkeo, erasoan, normalean. Horregatik ezin zaie. Baten bat barrua sartzen da, bai. Ezin zaie eman, ez da Jones. Herbelekin dago, Jonesek buelta erdia, oso ondo laguntzan baita Grimau ere. Bai. Basilei Adiz, partidua berdintzeko momentua dauka orain, Bilbao Basketek. Kanpora, Herbel, Grimau eta berriro ere azkenean antolatzailearen gana. Bai, 10 segundu. Talde borrokalarena jarri du hain Katsikarisek kantxan, ez? Defentsako lanago hortzeko. Oso ondo, Rakovic eta huts eta 7ko partziala, zer den, hutsartea eskatzea, kontrakoari bolada apurtu, gauza ondo egiten hasi, eta huts eta 7ko partziala eta partidua berdinduta. Bai, oain kezkatuta ongo da Jose Luis Agos entrenatzailean. Eta oain pentsatzen dut beste aldean proposatuko duela. Defensa gehiago, errebote zeintzeko eta bar. Entzun dezagun ba. Vamos a darles el movimiento buscando todo el rato, ¿de acuerdo? Jugamos el bloqueo pase aquí, si no hay bloqueo, pase, la salida del otro lado y jugamos todo el rato. ¡Vamos! Bai, badirudi oain Jose Luis Agosek nahi dula jokaldi duzeak erabili, nekatu gehiago, aldatu alde batetik bestera jokoa, oso gogor ikusten du hain Uxue Bilbao Basket eta horregatik nahi dula saitu pixka bat, luzeago jokatu
eta ea lortzen duen, ez? Kontrako jokoa, orain arte erakutsi duen jokoa Bilbao Basketek izan da ona azkeneko minutu honetan, eta bueno, taktikoki gelditzeko, erritmo hori eta luzeago jokatzeko. 7-7 partziala Bilbao Basketek, berriro ere baloia lapurtzekotan, bai, azkenean, bikoitzak, baina defentsari esker ez da bere hutsa izan, defentsa oso ona egin diote hor. Bai, lehen aipatu dugu, ez? Talde gogorrena kantxaratu duela Kasikarisek defensako lanerako. Rakovic zeukan aurrean, Basileiadis atzeti laguntzera. Eta etekin hona lortzen ari da. Partidua berdinduta dago. 3 minutu pasa. 3. laurdena bukatzeko. Raul López, Grimau. Eta Basileiadis berriz ere. Barrura Rakovic'i. Berak bakarrik egingo aldu bai okaldia. Taulan lagunduta. Norelek bultzatu egin omen dio. Hala eskatzen zuen Rakovicek, baina pertsonala Raul Lópezi adierazi diot. Hasi Juan Van Rossum. Hala ere ez dakit ez izan da nor, baina bueno. Berak ez du horrela ikusi behintzat Raul Lópezek. Eta ez da teatroa egiten duenetarikoa. Antzerkia egiten duenetarikoa. Roll. Baloe jokoan ipini, Norel pivotari. Van Rossum. Orain bai antolatzailea eta Topper. Rudez barrurantza doa, ondo defentsan Herbel. Ez dauka Rolek irukoa jaurtitzeri, lapurtu egin diote berriro ere, oso ondo defentsan. Hauxe da Bilbao Basketek behar duen defentsa. Bai, hortarako kantxaratu ditu jokalari hauek, ez? Herbelek laguntzak egiten ditu, guztiak bitzen ditu, bultzada, gorputza erabiliz, eta irukoa, ez. Kanpokaldetikan, talde gogorrena, ez? Basileiadis, Raul López eta Grimau, ez? Defentsako lanean. Kanpora berriz ere, ona da jaurtiketa, ez da sartuko. Errebotea Grimauk. Bestela ondo egindako jokaldia zen erasoan Kai Zaragozako entzat. Orain Grimauk partidua gelditzea erabaki du, patxada sartzea eraso hau. Kanpora Grimau, Rakovic, oso ondo, pazientzia, hiru gizonen artean behin da berriro paseak eman, eta huts eta 9 partziala Bilbao Basketen alde. Bai, puntu hortatik gainaz Grimau bazekoan aukera bukatzeko jokaldia, jokalari guztia begira gelditu dira eta bega gure izan. Horri atera diotekina, bai. Pasea eman. Rakovic aurkitzeko bakarrik hor saskiaren azpian. Ondo Norel oraingoan. Grimau zeukan defentsan. Bai, aldaketa bat izan da zeharkako blokeo hortan eta altuera diferentzia handia. Alde nabarmena. Eta Príncipe Felipeko zaleak orain, hor da, jaurtiketa ez da sartuko. Bazirudien behar bada horre ikutu ere egin diotela Basileiadisi, ez da kejatu Greziakoa, lehen abisuare eukidu, Norel, zaila zenba, oso zaila zenba. Ondo jarraitu dio defentsan Rakovicek, baina Norel partidua ari da egiten. 12 puntu, eta baita erreboteak ere 4 defentsan. Raul López, Rakovic. Rolen falta izan da, ez hor baloi horren bila joan da, ez dakit ez ezkorik izan da, baina epailea gainean zeukan, behaz dago gustora, zalek ere presioa jartzen partidari, hemen errepikapena, eta badirudi ez, neko garbi ikusi dutela epaileak nola heldu dion eskumuturutik. Hor da lehen, Norelek egin duen jokaldia, Rakovic bere buruarekin haserre, baina jarraitu beharra dauka. Ekin eta ekin, eutsi. Norelen merituak dira hile. Bai, noski. Ziziz da orain, Raul Lópezekin batera partiduan Bilbao Basketen alde joko antolatzen labur. Errebotea Rakovicek, oso ondo Rakovic defentsan. Erreboteak jasotzen da baita erasoko errebotoien izan ere. Ziziz, keinua, Raul López barrura, urrunetik orain Rakovicek ez. Ikutu du ba, Muermanek, baina izan dituzte berriro ere 3 aukera erasoan. Bai, bueno, entrenatzailea badakite, ez hau dala agian momentua, ez partida gogortzen ari da, oain puntuak lortzeko zaitasunak, 23 eta 22 lehenengo partzialean, 21 eta 22 eta oain 13, ez horrek adierazten du nola prestatu duten atsedenaren entrenatzaileak defensa, 3. laurden ontarako, eta oain argibide guztia beharrezkoak izango dira. 3. du Rakovicek.
Bigoitik Kai Zaragoza. Van Roson. Kanpokaldetik jokatuz. Urruneko jaurtiketa hori ez da sartu. Norelek aldezala baloia hartu. Eta begira zer egin duen, ez ba. Artista jokaldia zen Raul Lopezena, baina behar bada atzekaldean lagunak errazago zituen. Bai, baina desorekatu egin da, marra zapaltzeko zorian zegoen, eta horregatik nola duela pasea bilatu behar zuen. Ez da ezertarako denborarik 57 eta 55 bibeetik Uxue Bilbao Basket. 2012ko azken partidua Bilbao Basketentzat. Endesa Ligako 15. jardunaldian Zaragozan 57 eta 55 bibeetik dira. Uxue Bilbao Basketekoak 10 minutu falta dira. Kaja Laboral irabazten ari zaio, Fuenlabradari 60-49. Valencia egurra emanez Unikajari, 20 goitik, 75 eta 55. Cajasolek irabazi egingo dio Blanco Ruedari, 81 eta 53 momentu honetan. Eta Sefa Estudiantesek ere bai, Murcia 56, Estudiantesek 63. Herbalife 41, Joventuteko 20, Oietxek dira. Orain momentu honetan. Gainontzeko partiduetan diran markagailuak guri. Hau! Interesatzen zaigu orain, irabazten ari da Kai Zaragoza, baina 2 puntu baino ez aurretik. Bai, kopako sailkapenari begira, Estudiantes ere hor dago murgilduta, ez, buru belarri sartuta, gaurko partida irabazten badu aukerak izango ditu indikan hortxe sartzeko, eta interesgarria dago, ez, azkeneko 2 posizio horiek koparako. Topper! Jones dauka laguntzeko, Muerman dago orain aserako ez, momentu honetako bostekoan, laugarren laurdenaria zera eman dion bostekoan. Ezin aurkitu pasea, Muermanek ondo errebotean, gogor. Aurkitu du Roger Grimau, eta honek Zisisi emango dio. Berriro ere 3 txikikin, Zisis, Raul López eta Grimau. Bai, bi antolatzailekin eria jokatzen, ez, arnazaldi txiki bat ematen ari zaio Basilea Isek 8 puntu lortu ditu, baina akats batzuk ere bai, defentsan zailtasunak izan ditu. Minutu asko jokatu ditulako eta agian hortarako, ez, baliatzen ari da bi antolatzailekin jokatzea eta kontrolatzeko pixka bat, ez, partidaren denbora. Tempoa, bai, hori da. Ze partidua hortxe dauka Bilbao Basketek, azken 10 minutu hauetan erabakiko da. Bai, aukera guztiekin dago sartuta eta zenbaki hona lortzen ari da. Raul Lópezen jaurtiketa, urrunekoa zen, 6 metro ingurukoa, jaso eta jaurti, baina ez du asmatu oraingoan Kataluniakoak. Norel kanporantza irten da. Stefansson. Defentsan dauka Zisis, Stefanssonek bera bakarrik egin nahi jokaldia, 9 segundu izango ditu oraindik ere jabetza honetan. Kai Zaragozak. Bai, Rakovicek ez du oso ondo hasi partida, baina badirudi ez, azkeneko momentutan defensa bikaina lebeltzen ere, eta zaitasuna dituztela oain Kai Zaragozako pibota bera aurka jokatzeko. 2 segundu baino ez. Hor da, Norel beti da soluzioa Kai Zaragozatzoentzat eta ondo Rakovic. Errebotea jasoz. Raul López. Jendea asarrezen, baina etzen nahi egindakoa. Ez du asmatu Muermanek. Errebotean. Ederra. Ondo. Zein errebote garrantzitsuak lortzen dituen Grimauk, ezta? Badirudi ezin duela, hor ez daukala abantailari, baina tak! Baina usai hartzen dira, baloiari, badaki noan eroriko dan, ondo kokatzen da, eta hemen falta pitzatu detelako, ez dela hor 2 puntuak lortuta zeuzkan, ez, Kataluniarrak. Rudez berriro ere bostekora. Eta 3 txikiekin jarraitzen du Bilbao Basketek, barrura Zisisi, Muerman da Zisis. Rakovicen bila ari da Zisis, kanpoan dauka Raul López, keinua orain bai! Barrura, 3. Raul Lópezek berriz ere Uxue Bilbao Basket. Goitik ipini da markagailuan 57 eta 58. Ze klasea daukan jokalarian. Konfidantza eta kalitatea izugarria. Konturatu dira Zaragozakoak. Bilbao Basket zaleak ere animatzen erantzuna. Gaizki orain Van Rosonen jaurtiketa hori. Rakovic konturatu da, bazet horrela Van Roson eta horregatik keinua gelditu Raul López. Zisis eta Grimau. Rakovic kanpoan da, Raul Lópezek Rakovic'i ez.
Ez du ikusi hor jaurtitzeko modurik. 5 segundu faltan, Rakovic oso ondo. Eta adimentsuz jokatzen, hor aukera bazeukan jaurtiketa bilatzeko, ez da bere lekua, agian ez zukan konfiantza hortikan egiteko saiakera, berriz atera egin du eta barrukaldea egin ondoren, begira, ze pasea banatu dio Grimau. Bilbao Basketzaleak orain defentsa eskatuz. Falta hor desoreka bat izan da, txikia gelditu da hor Jonesekin. Eta zerbait egin behartzun, zigortu egin dute, baina ondo dago, ez, oaindikan taldeko lehenengo falta, beak ere bai, hor zaitasunik ez daukate, eta ondo egindako falta. Hori da Raul Lopezen airukoa! Punteatu egin dio Van Rosonek, baina hala ere, nola sartu duen. Jones. Jonpar dago orain, Rollen irukoa da, sartu egin du Jurezeleikoak. Uklan ibilitako mutilak, Kaliforniakoak sartu egin du. Antwerpenetik, Belgikatik ekarri dute. Roll, eta egia esan, honek ere talentua badauka. Ara, zei aurtik eta hor, arraroa benetan oso. Oso arraroa, erdigakoa, erdi bomba. Antzera ere bai. Rollen irukoa berriz ere, kontuz! Jaurtitzailea ona da eta Kaliforniakoa. 60 eta 60 markagailuan. 7 minutu eskaz partidua bukatzeko. Piztuta dago, Misión viejo, jaiozan. Kalifornia. Raul López. Moerman. Eta usartzen orain Frantziarra irukoak jaurtitzen. Ez du ikusi posizioa zeukanik. Ez da oraingoan ere Grimauk barrura. Hamiltoni. Hamilton bakarkako jokaldi eginez, hordak jaurtik eta irukoa ez zaio sartu. Sartu beharreko dira bai. Nahiko garbia zen jaurtik eta hor lasaitasunez. Lautik bat irukoetan Mormanek. Eta Mormanen irukoak behar ditu Bilbao Basketek. Jonpart eta Rudez. Zuria izango da, Bilbotarrentzat izango da, baloia Jones ez dago konforme, baina bertan zen epailea eta berehala hartu du gainera erabakia. Hor da Rudez, bazirudien posizioa irabazita zeukala. Garbi. Bueno. Gertakiten garbi. Lehenengo aldian bai. Baina Bilbao Basketentzat izango da baloia. Epailentzat ez da lan erreza, ez. Erabakia azkarra hartu behar dute. Momentuan, airean zegoen hor. Raul López. Ez du jarraitu, Hamiltonek ez du jarraitu. Eta orduan... Ondo, Moerman hor. Etzen azkena. Jendeak horregatik egin du zarata, burrumba, baina etzen azkena. Beraz, pertsonala bai, baina besterik ez. Bagian posizio hortan ari da, ez gaur gaizki usue Bilbao Basket, ez iruko marretikan, gaur Munbru ez dago, Moerman ere ez da saldu, Grimau gutxitan egiten ditu saiakerak iruko marretikan, eta zaintasunak, ez, defensak irikitzeko, eta, tamalez orain arte porcentaik ez dira txarrak, baina, lehenengo zatian asko zehobeagoa ziren, baina hasi dira iruko marratikan bilatzen argibideak eta ezinean dabil. Partidua berdinduta dago 60 eta 60, zer dion Katxikarisek. Gogoan izan, gaur Bilbao Basketek irabaziko balu, kopan sartuko direla bizkaitarrak matematikoki, baina gero noski zerrenda buru izan nahi dute. Eta helburu bera dauka, kopan sartzea alegia Kai Zaragozak. 60 eta 60 partidua berdinduta, zenbat izerdi, zenbat lan, eta azken minutuetan, saskibaloian zerri gertitzen da moduan, erabakiko da partidua. 6 minutu eskaz, Leonpar. Norela aurkitu du Rudezek, naiz eta 3 gizon joan diren Rudezen barnekrak eta hori
gelditzera, baina pasea aurkitu du Kroazia. Berriz ere pivoten arteko jokoa erabiliz, hor ateratzen du etekina sarritan gainaz abosen taldeak. Eta kontrarasoan oso ondo berriz ere Kroaziara kontuz, Utsartearen ondoren lauta utzeko partziala sartu diote eta Bilbao Basketi, Usue Bilbao Basketi. Eta momentu txarrean horreak utzi du Damian Rudezek ze kalitatea daukan. Irukoa, barrura, Hamiltonen irukoa, hau da hau. Ze partidu ari den egiten batez ere erasoan, Lamont Hamilton, Brooklyneko mutila. Lan zikina zekaldean Rakovicek egin du, eta oain beak ere zerbait egin beharko du, ez bestela bere aurkari dira jokatzen. Begiratu, 2 metro eta 8 zentimetro dituen jokalari eta ze azkar mugitzen da. Bai, eta dagoeneko 19 puntu daramatza Kroaziakoak. Grimau, kanpoan dauka Raul laguntzeko. Urbildu, berak jaurti txapela ipini diote. Gora, Hamiltoni, ez dauka lekurik hor, berriro ere Grimauri, oso ondo, ausart eta indarrez Kataluniako. Ondo jokatzen ari da, dagoeneko 5 asistentzi banatu ditu. Hau izan da 4. puntua eta partia bikaina. Ez beak sartu dio gainaz tensioa defensari eta horregatikan mantentzen du kantxan, mantendu du orain arte gutxienez Katsikarisek. Ez baneoen jaurtikako dena sartu behar duen, ez da? Ze horreztu denborarik euki behar bezala jaurtiketa egiteko, naiz eta ikusi genuen batzuk berehala egiten dutela atzo Korbatxok esate baterako. Basilei Adiz, etzen jaurtiketa ona, erreboteare joan egintzaio. Bat behetik dira Usue Bilbao Basketekoak. Eta patxada nahi du orain Lonpartek. Jokaldi agindu, 5-5 kontra. Van Roson, lagunak nun dauden begira. Rol aurkitu du. 3 segundu baino ez, jaurti egin behar, oso berandu eta gaizki. Ondo Herbela horre. Ondo eta defentsa, aparta orain Bilbao Basketek. Aurretik ipintzeko moduan dira, pertsonala egin diote. Herbeli, ze ederki zegoen. Uztaipean kokatuta, Belgikakoa. Bai, hor Raul Lopezek ikusi du neko garbi transizio hortan trailer moduan barruaino sartu dela eta asistentzi on bat banatu dio. Tamalez ez du lortu, ez saskiraketa, baino, partidak hau espero genuen egia esan. Itxura hasieratik horrelako zeuka. Oso partidu parekatua. Ez lehenengoan, Herbelek jaurtiketa librean. 4 puntu daramatza orain arte. Ez da bigarrena ere. Momentu hauetan sartu egin behar dira. Beti, baina momentu hauetan garrantzitsuagoak izaten dira oraindik. Jaurtiketa libreak sartu ezkero batez ere. Jaurtiketa libre gutxi partia guztian zehar, alde batean eta bestean. 7 alde batean eta 8 izan dira Bilbaorentzat. Van Roson, Llompart, jaurti egingo du irukoa eta sartu ere bai. Sartu egin du. Eta 4 puntura joan dira Kai Zaragozakoak. 3 minutu partidua bukatzeko. Kopa dago jokoan. Basilei Adiz. Kanpora Hamiltoni, oraingoan ez du irukorik egin nahi. Behetik eman dio Herbeli, baina pertsonala ikusi dute, bai, norelen pertsonala. Taktikoki parekatzen, ez joko alde batean eta bestean, Abosek irakurketa egin du, bi antolatzaile jarri baldin baditu, nik ere bai, oain nik bi ditut, taktikoki ari dira jokatzen alde batean eta bestean, eta ikusten ari gara Van Roson ere kapaz dela, oso kapaz gaineaz eskolta moduan jokatzeko eta 3 marra bilatzeko. 69 eta 65, 4 behetik dira Bilbao Basketekoak, baina jaurtiketak izango dituzte, Abos. Orain arte, Rudez eta Hamilton dira partiduko bilokalari baloratuenak. Rudezek 19 puntu sartu ditu. Eta erreboteoi dagokienez 3 defentsan eta 1 erasoan. Asistentzia 1 ere eman du.
17ko balorazioarekin dago Norel eta 16koarekin Joseph Jones. Eta Lamont Hamilton onena, 22 puntu egin ondoren. Eta errebote bat Bilbao Basketen, Hermel. Bakarkako jokaldia, Ausart ondo eta gogor barrurantza. Horrela esaten duzu, ez da, behin sartu ezkero, sartu indarrez. Dudamudak ezin dire izan, ez hor bestela balantzak eta sorekak jasotzeko aukerak izaten dira, eta hemen zuzen joan da, ez saskirari begira. Llompart, ondo honek ere. Ondo, oso ondo, jaurtiketa hori ez baita erraza, hanka bakar baten gainean da esku bakar batez. Partida ona ari da jokatzen, Pedro Llompart orain arte, 9 puntu lortu ditu eta 3 asistentzi banatu ere bai, eta momentu erabaki horretan ari da jokatzen. Erantzukizuna hartzen gainera. Bai. Ze berez Van Rossum da lehenengo antolatzailea, baina partidu ona eginez Llompart. Hor adierazi diote pertsonala eta hau da lehen Llompartek egin duen jokaldia. Jaurtiketak Basilea Jadisek. Bai lehenengoa. Niko ziurra da, greziarra, marra hortatik. Osan, Bai. Zuk hori izaten duzunean. Sartu egin du, arrazoia dauka. Josan Aldalurrek eta sartu egin du Basilea Jadisek baita bigarrena ere, pertsonala Zizisek. Herbelekin ez dut zer esan eta bi kapora bota ditu. Bi puntuko aldea, baina Zaragozak goitik eusten dio markagailuan abantailari. 2 minutu falta dira. Llompart bera, erantzukizuna hartzea erabaki du, Herbelen kontra orain, 3koa da jaurtiketa, sartu egin dute. Zaragozakoek, Rudezek bestaldetik ere jaurtitzen badakiela erakutsi du, lehenengo zatian ere horrelaxe egin du eta beste kantxan. Basilea izen erantzuna, ez, labur, errebotea gorria da eta Herbeli pertsonala. Momentu erabaki horra hause da, Hauxe da momentu erabaki horra, kontuz? Ikusita nola jarri da markagailuan ikusten beharrezkoa zela, ez, 3koren bat bilatzea hor, Basilea ez da jokalari hoberen 10 hortatik, baina esan duten moduan. Ez Muermanek, ez Munbruk eta ez Basilea izek gaur ezinean dabiltza, ez 3tikan portzentaionak lortzeko aukerak gine eta badirudi hor ari da galtzen 11 saiakera egin ditu 3ko marratikan 2 bakarrik sartzeko. Hori da, 2 baino ez ditu sartu. Minutu terdi, oraindik 5koa da diferentzia, partidu barruan dago Bilbao Basket, lehenengo defensa on bat, Norel da Hamilton. Urratsak izan dira. Ondo beraz, baloia bilbotarrentzat izango da, 1:24 faltan, eta orain bai, defensa on baten ondoren, sartu beharra dago. Ondo eutsi dio hor Hamiltonek defensa. Bai, ondo eutsi dio, baina ez dakit izan diren, pitatu ditu, baina ondo Hamilton defensa bai. Orain bere aurka jokatu du eta hala ere ez du ezer lortu. Bazirudien hor, abantaila lortuta zeukala ba. Jaurti duenerako, resan egin dio publikoak Llomparti bazetorrela Hamilton atzetik. Beak ere bazekien bai, nuntze bai. Minutua eta 5, Llompart, Rolek 3koa, ez da sartuko errebotea luze joan da eta atera egin dute Zaragozakoek, azken minutuan gaude, 5 beti Bilbao Basket. Pertsonala, Basilea Jadisek, pertsonala egin dio Llomparti. Bai, 5 puntu azpitik daude, hau izan da 5garren falta, 2 jaurtiketa libre izango dira, baina zerbait egin behar zuen, bestela luze jokatuko zuen, neko garbi gainaz Jose Luis Abosen taldeak, eta bain jaurtiketa libre ondoren ikusin berez zer egiten duten. Huts lehenengoan, Llompartek. Errebotea orain. Bai, izan du beharrako. Sartu egin du ordea, eta 6 goitik, 54 segundu faltan, Kai Zaragoza. Bi jokaldi azkarra beharko ditu hain jokatu
Uxue Bilbao Basketek, ez dakit aukera izango dugun entzuteko zer proposatzen du hor Katxikarizek, baino hiruko marra azkar bilatu beharko du, 6 punturen aldea, oraindik denbora pixka gelditzen da, edo ez dela bikoak, eta gero falta azkar bat egin beharren ikusiko da, ez? Baino badirudi orain hiruko marrekin, hiruko jaurtiketaren bat bilatuko duela. Ea bazer dion Katxikarizek. Hautsa oso baju iristen da, baina hor arbelatxoan ikusi dugu ez, proposatu dela bi eroi du aukera, mozketa batzuetan, baina badirudi jaurtiketa luzeren baten bila joango dela. Valentiak irabazi egin dio Unikajari, Kajasolek ere bai, Blancos Ruedari. 54 segundu, 6 behetik dira Bilbao Basketekoak. Ea ba, zer egiteko gauza diren azken minutu honetan. Gogoan izan, gero datorren astean Valentziaren kontra jokatuko dutela. Errege egunez. Beraz, guri ere partidu zaila izango da. Partidua irabazteko modua badu oraindik Uxue Bilbao Basketek, baina ez da erraza izango. Aldaketaren bat egin duela, eta ezin zuela egin, ez da? Bai, Munbru eserita utzi du, eta Erbel aulkira. Orain. Hamilton! Munbru aurkitu da azkenean, hirukoa da Munbrurena, ez da sartu, errebotea! Ez, errebotea gorria da, eta pertsonala egin diote hor Ruduzi. Geroz eta zailago partidua irabaztea. Bai, azkeneko ustartean Munbruri esan dio ez zela ertengo jokaldi egitea, eta bazirudien Munbruk kaso gehiegirik ez dula egin, ez jokaldi hortan, hala emate zuen. Eta orain ikusita nola jokatu duten jokaldia beha ikusi da behartuta, ez jaurtiketa hori buelta erdian egiteko, ia sartu zuen, baina ez dute lortu. Oso zaila zen. Badirudi hemen ari dela, ez finkatzen bere garaipena Kai Zaragoza. Biak sartu ditu Rudezek, azze partidu puska Damian Rudezek, 27ko balorazioa. 43 segundu oraindik, hirukoa Raul Lopezek, ez da sartuko, ez da hau ere. Eta hortxe joango zaio partidua, hortxe joango zaio gaurko garaipena Bilbao Basketi. Pertsonala egin dio Basileia Dizek Leonparti, baina dagoeneko 8 puntu dira, 32 segundu, oso aldapagora orain. Aldapagora dauka partida, ez oain falta egin beharrean dabil, baloiaren atzetik Uxue Bilbao Basketeko taldea, eta sendoari da jokatzen porcentaion aldotzen gainaz, jaurtiketa libreko marra hortatik Leonpartek egin du bakarrik akatsa, ez 11 saiakera egin ondoren 10 sartu, eta berdin samar jarraitzen du taldeak arlo hortan, ez nik esango nuke askotan irabazten ditula partidak hiruko marratikan Uxue Bilbao Basketek, baino agian gaur hortxe egin du kale. Bai, Munbru ez du ikusi. Raul López. Zizisekin jokatu zorai, Ziziz bera bakarri barrurantza, bai, sartu egin du Greziakoak, 19 segundu eta 8 behetik. Ziziz, ez dago hor, presina hundirik, Norelen gana iritsi da baloia, eta Norelek bai, naiz eta bazekien hor denbora zeukatela, hau sartu eginda eta sartu egindu, Hamiltonek hirukoa azken segunduan, barrura, Hamiltonek, Kaja Laboralen kontra egin zuen bezalaxe, baina honek ere ez du balioko. 81 eta 74 galdu egin dute Bilbao Basketekoek, beraz matematikoki oraindik ez daude kopan, eta Kaik aurrera pauso galanta. Bai, ikusita nola erabazi duen partida, esango nuke merezita, ez denok dakigu
edo usten dugu Uxue Bilbao lortuko duela txartel hori, baino gaurko partidari biztaizo bat emanezkeo, estu joan dela, biak merezi zutela partida irabaztea, baino ezinezkoa da, ez? Agian momentu larrietan askoz ziurrago edo hobeto jokatu du Kai Zaragozak eta agian horregatik irabazi du partida. Galdu atzo Lagunaro, galdu gaur Bilbao Basketek, Caja Laboral irabazten ari zaio Fuenlabradari, azken minutuak ETB-kan ikusteko modua daukazuen nahi izan ezkero. Eskerrik asko, Josan. Eskerrik asko zuei. Datorren urte arte. Hor ikusiko gara. Agur danoi.